Arratsalde on danoi, da ongi etorri 2026ko apirilaren 30ko udalbatzara. Gai zerrendan 9 puntu ditugu. Lehenengoa, aurreko hileko udalbatzaren osoko bilkurako akta. Zehose, Jon? Inigo? Ez? Onartuta gelditzen da. Bigarren puntuan, batetikan, martxoko alkate, hirigintza eta jendarteko alorreko ebazpenak. Alkate ebazpenetan 19 ditugu, 43tikan 61. Hirigintza ebazpenetan 14, 18tik 31 bitxartekoak, eta ongizateko ebazpenetan 11 ebazpen, 13tikan 23. Hemen zehozen, Inigo, ez. Aurrea jarraitzuko deu, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza puntu honetan, ni bi gauza ditut komentatzeko, eta gero txandia batzuk hartuko ezue. Batetikan, prentzan seguruenez entzungo zen duela atzerritarren ez ohiko erregularizazio prozesua. Apirilak 15an boen argitaratu zen egoera administratibo irregularrian dozen pertsona migratzaileak beuren egoera administratiboa erregularizatzeko biharrezkoa dan dokumentazioa aurkezteko epia ekainako 30an amaitzen zala. Aurkeztu behar dauen dokumentu danen artean do txosten bat gizarte langileak bakarrik aldeuela entidade laguntzaileak. Orduan, hemen dakaun sozarrazakeriakin dakaun aholkularitza juridiko zerbitzua eta udaleko berdintxasun eta gizarte zerbitzuen sailak batea itzali informatibo bat eman zeuen, biharrazakanai informazio eskaintzeko, eta ordutikan elkarlanian dabiltz aurrea hau ateatzeko. Rixan badoz pertsona desente egoera hontan, eta arreta aliketa honena ematia da helburua. Eta bestetik, dikeko obrak, akordauko zeate, 2025ko azaroko 27ko plenuan azaldu gendun dikeko obraren gaixakin lotuta, urrengo egunean eukiko gendula herri aurkezpena, eta Jaurlaritzako arduradunak etorriko ziala aurkezpena etxea. Aurkezpen hortan eta egun hortan bertan, goizian euki genuen Portu Kontseiluan, izan zegoen egun batzuta lizitatzea ateako zeuela, baimendanak ja bazakelako, udako lizitauta egotia aurra ikusten zala, eta obrak hasiko ziala behin udia eta gero. Lizitazio batea zan, baina otsailean jakin gendun, danok lizitazio hori bertan bera gelditu zala, arrazoi ekonomikoa itxio. Orduan, otsailak 26an, hori da, 26an ez 16an barkatu, Portuko zuzendarixa etorri zan udalea, zalpenak ematea, 3 alderdixok egon ginen, bilera hortan. Eta, arrezkeo gero martxoko plenuan mai hontan galdetu zania informazio bagendukan horri buruz. Eta momentuan ez gendukan, baina, harremanetan jarri ginen, eta telefonoz esandakoa da maiatzean lizitatuko dala, eta obrak 26an hasiko diala. Hala ere, horixe, telefonoz esandakoa da, eta ez dakau izei datzitza, baina, nahi noan hori esan. Eta bide batezko fraiz arraitxio galdetu gendun, eta esekuzio proiektua indadakela, eta urten ere lizitatuko dala. Aitor? Atzalde hon danoi. Garapenakin hasiko nahi, maiatza batetikan aurrea, mutrikun berriz martxan jarriko reu, aurtengoz lehen aldiz, bai, 11 loratu mutriku 11garren edizioa. Izketan noi, bono kanpainan txio. Esan bezala, maiatzak batian hasiko da, eta maiatzak 17 arte iraungo du bono kanpaina honek. Lehen honei guztien nahi nize, eta lehenengo bono kanpaina 2020garren urtean hasi ginen, orduan, ja 11garrenakin gabiltz. Honekin nahi dana, garapen ikuspuntutikan, 100.500 euroko movimiento ekonomiko bat sortu merkataritza eta ostalaritzan, eta baitxe ere, 13.500 euroko euro bideratu herritarren erosketa almena indartzeko. Udalak 15.000 eurokin, 1.350 bono finantzatuko du, bono sorta bakoitza 50 euroko esango da, eta bono horrek, edo bono sorta horren, 50 euroko bono sorta horrek, herritarrek 20 euro ordainduko dugu eta udalak 10 euro.
Orduan, udaletikan jendia animatu, bixartik aurrea, bixar maiatza bat, jai eguna ere bai, danok eukiko aukeria, bono, sortak erosteko betiko lekuan, turismo gulekuan. Kirole lotuta, esan, eskola kiroleko lankidetza hitzarmena sinatu deula, Mutru udalak, Goizeko Izarri ikastolak, San Miela ikastetxeak, Mutru institutuak eta Kristozulo eskola kirol eta hezkuntza elkartiak. Eta esan, ere, gaur 14 mutrikuar jungo ehala Izpazterreko zu eskola, formakuntza teoriko eta praktiko bat etxea. Eta, amendikan esan, gaur parte hartu dutenai, udaletikan esan gaur parte hartu duten 14 mutrikuar horrei, eskerrik asko, praktiko hortan parte hartu eta espero ez, baina bixarko egunean zozer pasatzen balin bara herrixan bentsat preste egoteko lehenengo aktuazio etxeko. Hemen esan duen bezala, hirukaxa materialan aipin ireu alde zarrian, eta lehen nahi ginen formakuntza hau eman kaxak materialakin bete baino lehenua, orduan maiatza bigarren aztetikan aurrea kaxak materialakin betekau, eta aurri guztien deuna da gaur ikasitxakua zu eskolan praktika bat etxia herrixan, hori bai, zuri gabe, baina praktika bat etxia herrixan aber ze ikasi daun eta ikasi dauna praktikan ipintzeko. Oso ondo, beste inok, zeo zen, ez? Aurrengo dugu orduan, 3. puntuan, udal lanpostu zerrendaren aldarazpena. Inar? Batzalde ondanoi, 2025ko abenduko udal batzan lanpostuen balorazioan hartu zen, eta horre reflejua gero 2026ko urtarrian lanpostu zerrenda onartu zuen, onartu genuen udal batza hontan. Kontua dana da, zifrak batetik bestea pasatzeakoan, hor akatz aritmetiko batzuk egon dira, onartu genuen horrek baselkan akatz batzu zezkan, eta konturatu gehanean, ekarri du berriz udal batza zifrak ondo jarrita onartzeko. Horretaz gain, jake pasatzea gindua zen udal batza ontatikan, hizkuntza eskakizunak, lanpostu berrien hizkuntza eskakizunak zehaztu ditugu, hortako euskera teknikaixak txostena egin deu eta hizkuntza politikarako sailburu ordetzara bidaldu deu honek onartzeko, eta aprobetxatu deu, lanpostuen zerrenda osatuago eta akatzi gabe ekartzeko. Orduan, gaur tokatzen dena da hau onartzea. Zeo ze badakazu esateko, Jon? Ez, gaur egizezan puntu asko doz plenuan, baina danak dira tramitekoak eta asko dira gaina zuzenketa txikixak eta hori batzordetik pasatu dianak, orduan, esto egizezan gauza dirikan esateko, osake, zuzenketak dira, osake, ados. Nigo? Bale. Bozkatu engo dugu orduan. Udal lanpostu zerrendaren aldarazpenaren aldeko bozkak, hau batez onartzen da. 4. puntuan, udal langileen ordainsarien gehikuntza onartu 2026ko ekitaldi begira, abenduaren 2ko 14/2025 errege lege dekretuan aurreikusitakoaren aritik. Inar? Bai, azalpena baino. Hau urtero behin minimo pasatze dugu udal batza ondatikan, errege lege dekretu bitartez administrazio guztietako langilei igoera bat planteatzen da orokorrian, aurtengua oraingoz behintzat 1,5ko igoera bada, atzera ginezkoa, 2026ko urtarrian batetik hasiko litzatekeena, eta hau betiko, dekretu bitartez dator, baina plenuak onartu egin behar dugu. Orduan, boskatu egin behar da. Langileen ordezkaria ere informatu zake, aurreko puntua bezala, legeak eskatzen bezala. Hemen ere, esateko suposatzez, Jon da inigo, bale. Boskatu egingo dugu hau ere. Udal langileen ordainsarien gehikuntzaren aldeko bozkak. Hau batez hau ere.
Bale, aurrea, 5. puntua. Hondartzaren ordenantza onartzea. Inar, zeure txandia gaur. Bueno, hau puntu berrixa da, eta honek badakazo zer gehiago. Bueno, danok dakigu batez ere pandemia ostetik mutrikuko hondartza, piztina eta inguruen erabilera asko indula goraka. Goraka ekartze unean da afluentziak handitzen dianean, elkarbizitzako arazotxoak sortzen azteia, eta horrek arau argirik ez bali madaka, nola baiteko juridikoki babes gabe gehatzen da bai udala, bai udaltzaingoa, eta bai kexa sartzen duen herritar hori. Hondartzetako ordenantza hauek oso ohikoak dira kostako herritan, Zumaiak 2018 daka, Donosti aspalditik, Zarautzek ere bai, Bakiok ere bai, eta hasiera batetan gure elkarbizitza ordenantza orokorrakin algenula gauza batzui tope bat jarri pentsatu bagenuna ere, gogo eta pixkatin genuen eta hondartzak bere ordenantza propioa eukitzia beharrezko alzara ikusi genuen. Ez geha sartuko ordenantza osoa goitik bera itea, baina bai nik uste helburu nagusia izan dela pixkat garbitasuna, zaratak, segurtasuna eta kirol praktikak pixkat arriskuan jartzeuenean jendia horiek mugatzea. Adibide garbi bezala, nik uste danok bizi izan deun kontuak doz, adibidez, ikustea jendia xaboiakin, o txampoakin, bai uretan, itxas uretan, o bai dutxan garbitzen ikustea jendia, gauzak, danok dakigula ez tozela ondo, baina nola inun ez duen jartzen, ez da kabida juridiko ikan. Hondakinak gaizki utzia, hau da, zigarro koliak hondartzan, frutu lehorrak, olako gauzak. Azkenen urtetan adibidez, bosgora gaiuak erota hundiagoak dira, inala berrikoak, bakoitza bere musika ekartzeu, eta adibidez piztina berriko inguru horrek, piztina inguru bat berrian diskoteka bat gehiago emateu momentu batzutan, horko erabiltzaile, betiko erabiltzailean kexa hundiakin. Segurtasun aldetikan ere bai, jarduera arriskutsu batzuk ere ondia, oain dela 2 urte Saturranen euki genuen txiri bueltak egiten egizien pertsona batzuk beste baten gaina jun eta isa arazo handi bate hontzan osasun aldetikan. Eta gero danontzat normala dian gauzak, itxasgoran espazio gutxi dagoenean, piztina berri inguruan, baloiakin ezin dela baloiakin ibili jolasian toaian artean. Gauzak dira gauza hobioak, baina emateun ez idatziz jarri berdia, bestela gure udaltzainak hurbiltzeianean eta esateianean ezin dela ibili horrela, galdetzea eta hori nun jartzeu. Orduan, pixkat hortik dijoa, ez da debekatzia dana, baizik eta da pixkat bizikidetza arau minimo batzuk jartzea piztinak eta hondartza eta euren ingurutan. Orduan, gaur plenoak hartze dugu onartzeko, jende aurrean egongo da gero, eta behin publikatzen danean Gipuzkoako aldizkari ofizialian, indarrian jarriko litzateke. Hemen, igual, Jon. Bai, ez motzian esan, batzordean landu dela ordenantza hau. Ordenantza honek gauza logikoak edo ez, danok badakigunak ezin dianen gauzak eta arautzen doala, ez dola gauza raroikan arautzen, baina hemen beti bezala komplikatu izaten da gero bete araztia, eta udalak ditun baliobideekin zela bete arazi, ez? Hau da, uda sasoian hondartza txakurrak ezin dela sartu, danok jakin badakigu, Moian, hondartzan, Saturranen, bazter guztietan kartela handi-handiak ibin izan ditugu, eta lare, ni akordatzen nik gobernantza hazien egoten nintzanean, egunero udan, egunero hainbat aldiz, udaltzainak, joan behar zaten ziamen, euran uniformiakin hondartza horreino, Saturnara bestea, txakurrakin, euran jabiekin diskutitzen hasi, ez dakiz zer, showa montatu, jende guztia hondartzan behi da, egunero izaten da hori, jakin da, ez da jendeak ez dakizela, inon ez daula jasota, kartela ondizako hondartza zarreratan, eta hori izaten da gauza guztiakin, musika esan duzun altabozakin ere bai,
ez dakizela, osea, jendia juten zaku eta mesez bajatu, volumena hori bestea, baina, bueno, batzu izako buruan sartzen. Dutxan, jaboiak dutxatzen dianak, nik badakitxe eta mendoak gaukene, egunero bertan oten dela, baina jun esan, enfrentau eta zeba esnei bainatuko, zuzaitzan ere izizateko, eta orduan, ordenantzia ondo du, eta ados goz, baina, bueno, gero hemen komplikaua izango dana da, hau benetan bete araztia, eta hor izaten ditugula gero arazoak. Bai, gure partetik ere babestengo dugu ordenantza hau. Ikusten dugu eta azaldu dezuten bezala, zentzuzko gauzak aipatzen dira. Eta modu orokor baten esan daiteke, elkar bizitza sustatzea eta denok jabetzea nolabait ere naturgune badala. Toki batzutan, inguru batzutan, askoz antropizatuago egon daiteke, hau da, natura gitxiago euki dezake, baina naturgune bada eta ganoraz zaindu eta eduki behar da, beraz. Ordenantza hemen agertzen dira zen gauzak, zentzuzkoak eta landutakoak dira, eta espero dugu eraginkorra izatea. Gu bai konpartitzen dugu zailtasunak izango ditugula bete arazten. Orain arte bai izan ditugu bete arazten, eta eukiko ditugu, baina behintzat eukiko du marko bat. Osea, aiatzen bada puntu bat, batez ere hasieran arazo larriekin, ikusi, erakusti ja badakau referentzi bat, non agertzen den zer egin daiteken eta zer ez hondartza gunean. Beraz, gure aldeko bozka baita. Oso ondo, bai, hala da, zaila izango da kontrolatzea, baina, idatzitza baldin bado, euskarri hori behintzat eukiko dugu. Hondartzaren ordenantza onartzearen aldeko bozkak, hau batez, hau ere, aurre egingo dugu, eta horren ordenantzaren aldarazpena, Inar, zeu berriz. Hau motzian, 2022an onartu zen Mutrikoko ibilgailuen aparkatze ordenantza arautzailea, bertan 21. artikuluan arau hauste batzuk agertzen dira, atik eleaino, eta ondoren 22. artikuluan zehapen ekonomikoak, hau da arau hauste horrek ze multa eukiko duen K eta L ez agertzen. Orduan, oain gontan inberdauna da, zuzenketa txiki bada, 21. artikuluan B, E, F, G apartauakin batea, K eta L gehitzia da, €1 izuna gehituta. Osa da, bere garaixan hola bideratzeko intentzioa zauan, baina hor momentu baten K eta L galduintzian, eta ointxe somatu dugu, udaltzain ofizial ordea konduratu da, eta aldaketa nakarkigu. Jon, zeu zen? Ez, Inigo? Ez. Eta horren ordenantzaren aldarazpenaren aldeko bozkak, hau batez, hau ere, bagoaz aurrean. 7. puntuan, Mutrikuko Santa Katalina komenduaren proiektu aldaketa eta obra kontratuaren aldarazpena onartzea. Aitor, zeu etxandia. Komendua. Lehenengo da behin, zer dela eta enbiar dan aldaketa hau. Legiak esaten den bezala, proiektua edo proiektu aldatu behar da, edo kontratu aldatu behar da, jatorrizko proiektuaren baldintzak, unitateak edo prezioak aldatzen direnean. Betiaren, kontratuaren funtsa aldatzen ez badute eta interes publikoa agertzen denean. Kriterio hartuta, onagatoz, esatea, komenduko proiektuaren modifikazioa gehi kontratuaren onarpena. Komenduko proiektua, azkenian dakigu, momentuan 3 fase desberdin dozela, fase bat, fase bat bi eta fase bat 3. Honi lotuta. Nahetezan modifikazio honi lotuta. Fase bat da administrazio egala, da, esaten dauna envolventia de teiatua, fase bat bi da barne egokitzapena, eta fase bat 3 da bizitegi egala eta urbanizazioa, beti esaten dauna bezala, kanpo fulea, dauan, gunia. Orduan, Santa Katalina komenduaren birgaitze lanetan aurkeztutako exekuzio proiektuaren aldaketa bidia.
Bat, ekonomikoa eta bestia estrukturala, edo teknikoa. Ekonomikoa, hasiera baten, proiektu hau, o fase hau, nahi esan ez proiektu zua, fase hau lizitatzea atea zan 3.030.000 eurotan, horri gehitxu beharzako PEMA, eta ez lehitu zan 2,7 milioi eretan, gehipe. Obraren garapen aurkeztutako aldaketak, nahi esan proiektu modifikatu honek, igotzen doana da, behan aurrekontua 1,3 milioitxa. Kontutan, igoera totala, aldaketa honena, esango zen, 352.000 eurokoa. Kontutan eukitzen balin baregu, ez lehitu eta proiektu modifikatua esango zen 1,2 aldaketia, eta kontutan hartzen balin baregu, lizitazio proiektua eta proiektu modifikatua esango zen 1,1. Aurrekontuaren igoera nagusia do lehengo fazian, o fase bat. Dala, konzentratzen doana da, envolventia, destrukturia. Zer dala eta kontemplatzeu hori? Azkenian, honekin nahi dana da, estruktura sendotzea. Aldi berian ere, fase bat irukua dana, kanpo fulea joten doana, hortikan, aurrikusitza baino, 206.000 euro gitxio ejekutatuko da. Buruan dakaulako, gune hori, etxe bizitza dotazionaleta bideratzea. Honeko esango zian, aldaketak ekonomikoak eta oaintzikoak teknikoakin. Zer da lata? Fase bat, esaten den bezala, o esan den bezala, estrukturia envolventia, egitura sistema aldatuen da, egitura metalikoa sendotzeak sartuz, beko zeloerua egurrezko zutabien egoera oso txarra zalako. Esaten duen oso txarra, gero ondoriotan esplikatuko horret, bigak lurreaino ezian aiatzen, airian zozen. Eraizketa gehiago indira, baita lur mugimenduak ere, instalazioko espazioak ere berriak sortzeko. Estalkiaren soluzioa berriz definitu da, eta zieran 1-3 fase hortan, zauana fase batean sartu da. Eta fatxadak ere erregulatuen dira. Fase 1-2, esaten dona barruko gunia, ez diguzten aldaketa handirik, hala ere aldaketa mugatuak izan dira, batez ere barne banaketan eta akabaretan. Eta fase 1-3, hor, esan bezala, 206.000 euro aurreatu deunak, bizitegi egaleko fatxadak, eta teiatua bakarrik guaz ejekutatzea. Esan bezala, ekonomikoak eta teknikoak. Ekonomikoa datoz, teknikoan atzetikan. Ondorio nagusia, eta kontutan euki behar deuna da, dikusiorona da. Komenduan komendua beha aurrikusten zaina baino egoera asko zeokerra guan zauan, 2 azterketa enzian komenduai, 2 azterketa desberdin, baina gune batzutan konturatu gea zelako egoera txarrian zauan, bertan lanian hasi ganean. Esan bezala, lanian hasi ganean, eta eukiro momentu kritiko bat, esan goreu, azte betekoa, nik uste hori garapen batzordian esan noala, momentu baten, ikusten ginen aukeria zabala, darrizkoa zabala, komendua jausteko. Hori da lata, lana, o komenduko lana, bertako lana, pizkat luzatu denboraz, enda, porque makinaxa ezin izan deue sartu. Porque komenduak ezakan kapazidadei makinaxan vibrazioak eta mantenitzeko. Orduan, eskulan askoen da komenduan. Zela, luzatuen dan, barruko lana, horrek endoana da, pixkat, asteburukarako egunak ere lanian sartu biharra. Apestegiak, obra zuzendaritzak eta bertako maitek esan zian bezala juntzan hastian, da holaxe euskara esan gai, behak erdera esan zian, 35 urte daramat
arlo honetan lanean, eta inoiz ez dut ezagutu olako lan zailik. Hala ere, proiektua martxan dihua, eta esan bezala, desbideraketa hau, bai, teknikua da ekonomikua dolotuta estrukturiai, porque aurrikusten ginuna baino estruktura ahulo eta jausteko arazoak inzauan. Gauza bada, esan bezala, nire esan proiektu modifikatua, bai, kontratua, da beste gauza bada, hau bukatu behar dela diru laguntza batzu jasotzeko. Guk proiektuakin segitzeu, eta bai nahi dut gogorazi, diru laguntza honek, o proiektu hau bukatzeko epia eta diru laguntza justifikatzeko ekainako eta mar dala. Eta 2,6 milioi euroko diru laguntzak dakaula esku artian. Orduan, hau nahi nuan pixkat detaiez esplikatu. Oso ondo, Aitor, eskerrik asko. Hemen, Jon, zehose? Ez, bakarkan esan, obra handi badala, eraikin oso handi bat, oso aintzinakoa dana, urte asko mendiak dakasena, eta, eozein etxeetan obra bat etxen deunean etxezar baten, beti agertzen dira sorpresak, olako etxe handi baten, normala da bezala ere, sorpresak agertzen dira, baina, iruditzako normaltasun baten barroko sorpresak diala, aldaketak, eta, ez dizego bestelako eragozpenik ikusten. Gu bere momentuan eta betidanik aldarrikatu dugu komentu erekinaren egonkortze beharra, guretzako herriaren ondare atal oso garrantzitsu bat da, eta betidanik aldarrikatu zen dugu hori. Aitorrek aipatu duen bezala, proiektu hau, egungo proiektua da, Europako Next diru laguntzan oinarriturik, eta geoparkearen testu inguruari lotuta eta finkatuta. Gertatu zana da, eraikina egonkortzetik pasatu zen, honen ondorioz, Next diru laguntza jasota, 6 milioiko proiektu erraldoi batera. Gu 2008an, bai ekainean, bai urrian, eta bai abenduan, hor kreditu konpromisoa, kontratazio espedientea eta kreditu aldaketa bozkatu zenean, gure zalantzak agertu genituen, baita batzordetan ere. Hain zuzen, modu nagusi baten, bi arrazoiri lotuta, ez? Egia zen, Next diru laguntza honek edozein diru laguntza potolo bezala, udal askorentzako, adibidez guretzako, bedenkapen bat izan aldia, baina, badakat, hala ere, bai behartzen dute udalak bere dirua ipintzea, ez da doainik ertetzen. Orduan gu bere momentuan, osoko bilkureietan aipatu ginen, zelan eskatzen ginuna zen, aldan eta tientu eta pauso bakoitzan neurtuaz aritzea. Usten dugu hori egiten ari dela, hori ez dugu bukatuko, jarraipen nagusiki kontrol badagoelako, bai Eusko Jaurlaritzako administraziotik eta suposatzen dugu Europatik zuzenean Eusko Jaurlaritza bai lotuta egongo dela justifikazio batzuta. Beraz, hori nahita nahi ez egiten ari dira, ez? Hori zan gure zalantza bat, eta beste zalantza genukana eta azaltzen ginuna, bai batzordetan eta bilkuretan zan, fondoarena, ez? Hau da, eraikina egonkortzea oso ondo, baina etorkizunean eran behar zitzaion erabilpena, gu gure zalantza genituen, behar bada ikusmira ezberdin bat geneukan, eta bi puntu honek azalduta, fondoarekin genukan ezberdintasunak eta diruaren erabilpena sortzen ziguten kezkak, abstenitu eginen hiru kasuetan, ez? Ikusten dugu, norabide bat ezarrita dagoela, dala geoparkearena, eta guk dudarik gabe baloratzen dugu bere neurrian, baloratzen dugu oain arte egin dan esfortzu dana. Dudarik gabe jakitun gara
zenolako lana eskatu duen, bai teknikoki eta bai ez bakarrik Europako diru laguntza, baizik eta beste hainbat diru laguntza alden eta ate gehien badakigu jo diela, udalarentzako diru gitxien suposatzeko, badakigu udalak hau proiektu hau estrategikotzat daukala, baina guztio azaldoaz, eta Jonek aipatu duen bezala bai jaitun gara, oin gertatu dana normaltasunaren barruan hartzen dugu. Gauza gertatzen dira obrak, olako obra bat, batez ere eraikin zahar batekin pasaldea zenak, ez? Baina, hau kontutan hartuta, eta berriz ere, mahai gainean ipiniza behar bada gure udaltaldearen lerro estrategikoak ez diala zeharo parekatuta onelako proiektu batekin, behar bada guk lehentasunak igual ez digutu 100% konpartitzen, eta ikusita lehen bozkatu ginuna, beren momentuan 2024an, orain ere koherentziaz abstenituko gara. Oso ondo, eskerrik asko, Bixoi. Bai, Aitor, bai. Matizazio bat bakarrikan, da nik uste importantia dela esatia, azkenian Inigo komentauzuna da, 6 milioi euroko proiektu osua, momentuan gabiltzena da fase baten txuizketan, dela envolventia eta barruko estrukturazioa esaten dana, eta esan kanpofuleko etxiai lotuta, oguniai dauan lotuta dauan ekintzak. Baina esan, Erritxarrai, azkenian oan gabiltzen izketan da 3 milioi euroko ejekuzio proiektu batenak, baina 6 milioi euro horta guazena da, eta horra aiatuko gea, pentsatzeu ez gehala aiatuko, da gitxiokin alkoholain, hor aurrik ikusten dauna da, liburutegi batein, liburutegi bat berri bat ipini, hori Erritxarrentzako da mutrikoarrentzako, badakigu hango liburutegia ez da hauala egoki, eta hor aurrik ikusten dugu liburutegi bat etxia, baitxe ere, bigarren solairuan, hirugarren solairuan, hor aurrik ikusten dugu, Nautilus museuak etxia, oan momentuan Errixan banatuta, sakabanatuta dakan museuak, kudeaketarantzako ere toki baten eukitzia errazo da, eta efizientio, esaten dana, eta itxasuari lotutako museua, ez dugu gaztu bihar, mutrikuarrok, arrantzatik bizi izan geana, orduan gure ondarea gordetzeko gune bat ere egokixia ikusteu, konbendua. Eta gero, esan bezala, kanpofuleko guneai lotuta, hor hor ikusten deuna da, 15 etxe bizitza etxia, etxe dotazional etxia. Orduan, esaten deunean, 6 milioi euro, da, pentsatzeu ez gehala iautuko 6 milioi euro horta, ez dugu ikusten bakarrikan oango proiektua, baizik ikusten deuna, esan bezala, Erritxarrentzako liburute gisa, museo bat, Erritxarrentzako gure ondaria gordetzeko gune bat, eta herriko gaztiantzako edo adintuantzako ere, etxe bizitzak etxia. Hori da konbenduko proiektu orokorra. Beste zehose, inok, ez, aurra ingo deu. Esan, inigo nahi badezu, ulertzen dugu, eta hori azaldu da batzordetan. Gu benetan espero duna apostu hau ongi iteratzea, eta gu gure zalantzak egiakortasun batera iristea. Hor momentuan zalantzakin jarraitzen gara eta horretik dago abstentzioa. Ikusiko dugu nora arte iristen gehan proiektu honekin, eta bere momentuan bai izan genuen, hausnarketa batzui irekita egon behar garela, udal bezala, behar bada hemendikan denbora batera, beste ikarpen batzuk etorri daitezke, eraikin honi begira. Eta horrek bai irekita egon beharko gineateke. Uste espazio badagoela eta hori.
motz-motza, jake nigok zandoan, nok ere animatuko nahi esatea. Bat bi hiru fasiak aipatu du Baitorrek, hirugarrena da etxebizitza dotazionalenak, eta gure hauteskunde programan eraman genuen proposamen bat izan da, eta beti izan deu, postutzen gerala udal gobernuak bere egin eta aurrera eramatia, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin. Ez nakizan zenbat etxebizitza ziren, gaur esan duzu 15. Gaina honek zela rotazio handiko etxeak izaten dian, nik uste dut gaztientzako oso posgarri izango dan, ez dakit noiz aietuko dan, urte batzuk pasatuko da igual, baina behintzat bideo hortan proiektua bidean jartzea interesanti iruditzako. Eta lau puntua ere etorreko balitz egunen baten, nik uste posgarritxea izango zala. Eta nik uste lau puntua izan behar dela, eta horla botatzen dute, baina gehitutan ere izan duelako beleiziakin akorde balortu eta komenduan antzoki bat eitxia. Hori izango litzake, nik uste terresantzako ideala, eta danok gure indarrak hortan jarri behar deula, igual epe motzea ez da bide garrasa, baina epertainan ikuste dut izan behar zela, hori ere oso egoerak aizkarrian do, eleiziak ez dakit badakan hori berritzeko beste diru, eta nik uste, beste herriko edozein gune baino, idealena litzatekela hor, hasieran igual erabilera misto bat, eta epel erdi luzera gabi da, herriko antzoki bat, komenduan jartzia. Osake, espero dugu, lau puntuare aiatzia. Eta bat post parkina, por supuesto hori beti defenditzen dugu, komenduko lurretan. Osake, hori indikan hor, komenduko eremuak askotako ematen duela, nahi dugu esan. Aitorren gaixa ikutu duzu eleiziakin eta beak erantzun. Ez motzian, Isaion, guk ere bat lau hori ere ikusteu eta bat lau hori lotutako ere konversazio batzuk eukireu ja, eliziakin ez horrekin bakarrikan, beste gauza batzen txibizketan ere, baina, puntu hori ere ikutu izan deu. Eta, esaten deunian, bat bost hori, azkenian ikusten deuna da, bertan gunean ere beste proiektu batzu gabiltzela, plaza bat jongora, komendu hurrian, igo hilu batera hurri ikusten deu, esaten da bezala, jongoea gauzak eta bukatzen eta ondo bukatzen. Iniok esan doan bezala, horri errazoia emateiot, olako diru kopurua dozenean, gauzak ondo enbiar dia, denboran enbiar dia, da ondo justifikaute enbiar dia. Eta ekarpenak danak hartuko, Bale, ala. Azken bakarrik ikutu bat, lehentasunez aritzen bagara beste lehentasun batzuk bat dauka dugula mutrikun. Beste plenotan aritu gara ez azkiagako ingurua, berri zipintzen den mai gainean, horre bai, udalan baliabideak erabili daitezkela. Bai, listo danok, bozketa, Santa Catalina komenduaren proiektu eta obra kontratuaren aldaketen aldeko bozkak. Ezezkoik ez dut, abstentzioak. Bat. 8. puntuakin jarraitzuko deu. Diru laguntzen plan estrategikoa onartzea. Denboran gabiltz komentau izan dugu, pleno hontan agertu izan da gaixa, eta batzordeetan ere bai, denboran gabiltz diru laguntzak erregularizetu nahi izan, eta azkenian dokumentua prestatu da, atzo gobernantza batzordian eman genduzen azalpenak, eta gaur udal batza honta ekarri dugu, onartzeko. Hala badago kixo bintzat. Ez dugu ize berririk asmatu, beste udaletxetan dauan ordenantzak hartzia izan da, ereduak hartzia eta pixkat geure ekartzia, legiak derrigortzen gaitxu, plan estrategiko hori eukitzea. Azkenian dokumentu hau da, tresna bat, erabilerako tresna egoki bat, eta udal diru laguntzen kudeak eta profesionalizatzeko, gastu publikoaren kontrola eta eraginkortasuna indartzeko, eta udalak emandako laguntzak herritarren interes orokorrari eta herriko benetako biharrei modu erreal eta eraginkorrean erantzutzen dixuela bermatzeko. Hortako izango da plan estrategiko hau, eta izango da esan deten bezala, tresna bat eukiko deuna udalian hori dana errazteko. Planak diru laguntza 10 jarduera lerro edo hildo jasotzen ditu, gizarte ekintza, garapenerako lankidetza, kultur dinamizazioa, euskararen sustapena, hezkuntzaren sustapena, kirolaren sustapena, auzoak, landa garapena, ingurumena eta iraunkortasuna, etxe bizitzarako laguntzak, sustapen ekonomiko eta soziala, eta azkena gobernu organuak.
Eta plana 2026an jarriko da martxan, eta 3 urtez egongo da indarrian 2028 arte. Pixkat labur bilduz, gero dokumentua pixkat mardulo da, baina labur bilduz, ez dakit, Jon, zehose? Ez, motzian, esan, derrigorrezkoa dela, segurazko aspalditzekin da beharko litzaken gauza bat izango da, azkenean diru publikoekin gabiltzenean gauzak araututa eta kontrol bide guztiak egin egon behar dira. Akoratzen 2003an sartu nintzen lehenengo aldiz zinegotzi, orduan diru laguntzak kultura elkarte, kirol elkarte ematen zian, ala moduz, kriteritxoa hondirik gabe eta ino jakin gabeko irizpideen arabera, eta hor urtien arabera jundia pausuak ematen, arautzen, memorisak eskatzen, justifikazioak eskatzen, eta beti ere, buelta bat gehiago ez, eta nik uste eta diputazioan ere hau aspalditzekan funtzionatzen erakunde guztietan, eta hemen ere segurazko aspalditzekin beharko gendukeen, eta diru publikoan erabilera arautzeko eta bermez betetzeko kondizioa da, osake, ondo. Inigo? Bai, gure partetikan oso begionez ikusten dugu dokumentu hau finkatzen lortu izana. Hain zuzen ere, lehen aipatu dut 2024ko osoko bilkurak eta justo abenduko osoko bilkuran izango zen lehenetariko aldiz, hasi ginala aipatzen hori, diru laguntzen plan estrategikoaren beharra. Denbora eraman du, baina inoiz ez da berandu, eta jakitun gara, bai, Jonek aipatu duen bezala, pausoak eman diala, erizpidak etxartzeko udalak bere kabuz eman ditu pauso batzuk, diru laguntzan nola bait erizpide batzuen eta prozedura baten barnean finkatzeko. Eta honek emango diguna, dokumentua usten dut merezi duela irakurtzean, interesgarria da, zeintzu dira helburuak, alkatesak aipatu ditu, eta hori, gardentasuna, diru laguntzan kontrola bera, publizitatea, honek eskatuko du, suposatzen dugu lan gehiago, udaleko teknikari zeiz, dana boletinan agertu beharko da, baina herritarri begira eta ez barre mutrikoari begira, baizik eta kanpora begira, jakingo da, zentzu honean esaten dut, jaiko da, udale honek nolan, zen modu eta ze erizpidekin ematen dituen diru laguntzak. Espero ikusten deguna, eta, suposatzen eta posible izango dela, hau dokumento bizi bat izatea, adibidez, alkatesak aipatu du, erizpideak, ez? Ezarrita dauden erizpideak, eta, azkenean, denboraren poderioz eta ikusitza gure gizartean garapena nolandoan, suposatzen dugu, erizpide hauek aldakorrak izango diala, aldatu behar izango dia, edo golkitu behar izango dia, eta hortan, orain dokumentu hau publikoa eta ezaguna dela, jendearen ekarpena bai ongi etorri izango da, ez? Espero digu benetan bere funtzioa ongi betetzea eta naiz eta lana suposatu teknikariei aldi berean tresna eraginkorra bilakatzea teknikari berdinei. Hau da, diru laguntzan esleipenean, zuzenean lotuta zenit, kontrolean egongo dien teknikari berdinei. Eukiko dutelako marko bat nun begiratu. Marko hori usten dugu, jungo dela egokitzen eta hobetzen, eta etorkizunenik hoberena opa diogu. Oso ondo, eskerrik asko danoi, bozketa ingo dugu orduan. Diru laguntzen plan estrategikoa onartzearen aldeko bozkak. Aho batez, hau ere. Eta azkenengo puntua, erregu galderak maixan. Izez, inigo berez. Orduan gaurko plenua amaitxutzat emango deu. Eskerrik asko danoi, horregotiarren.